udaletxe paria bildu gara berriz ere, ba, salatzeko oraintxu ba, estudio batzuk atera direla eta hauek jasotzen dutela. Euskal Herriko 50.000 biztanle baino gehiago dituzten herrien herrien datu batzuk eta datu horien artean larriena agertzen digu zenbateko pertsona kopurua dagoen pobreziarik larrienean jausteko arriskuan eta nola ez ba Barakaldoko herriak lista hori lehenengo postuan dago listado horretan beste hiriburu guztiek baino gehiago, porcentaia handiagoa dauka, Barakaldokoak 110,1% zifratzen du arrisku hau, eta berriz ere, ba, berdinarekin gatoz, azkenengo hamarkada honetan, ja, egon ginen, urtez urte, salatzen, nola azkenengo ladrilloaren krisi hartatik, jende asko eta ezin izan zela errekuperatu, eta udaletxeak zein beste instituzio publikoek, benetan hartu behar zutela erronka edo aurre egin behar ziotela erronka honi eta orain beste krisi berri bat etorri zaigu eta oraingoan bai hamarkada pasaden hamarkada hontako arazo guztiak konpondu eta oraintxe datozkigunak ere konpondu beharko dituzte.